Nik uste naturarekin batera bizitzeak ematen dizula, pentsatzen dut beste edozein ogibidek bezala, ezta? Baina ematen dizula munduan egoteko modu bat. Eta behar bada, nik uste mendian bizitzeak eta lurrarekin zuzenean bizitzeak egiten duela ere munduaren mugaz eta aukerez modu oso zuzenean jabetzeko, gorputzaren bitartez jabetzeko. Eta horrek nik uste modu nabarmenean markatzen duela munduarekiko eta gure jendartearekiko daukagun ikuspegia, uste dut. Bai, eta ez dakit oso ongi zergatik, nik uste askok behintzat atzera begiratuko bagenu, topatuko genukela, ez oso urrutira junda animaliekin bizizian emakumeak izan ardiak edo behiak edo eta hor nolabait mekanizazioa eta iraultza berdea eta hori dana sartu zanean ara juntzian haiek bazterrera. Hala ere iruditzen zait hori nolabait oraindik ere usaindu aldala, naiz eta ikusi ez dan egiten. Edo ez dakite ustea den edo esperantza den, baina erabatekoa, erabatekoa. Horregatik egiten deten lana, egiten deten moduan, egiten deten tokian, eta erabat. Batzutan muga lausoa da, ezta? Kritikotasuna eta autoflagelazioa eta katolizismoak erakutsitako erruduntasun pisutsu hori, ezta? Baina neurri hartuta, eta lehen esan dudan bezala, naturarekin gorputzeko harreman hori daukasunean mugaren jabe ikentzea, eta mugak eta aukerak hain gertu dituzunean, nahita ez zure jardunari eta zure egoteko moduari galderak egin behar dizkiezu, etengabe. Eta nik uste hor azaltzen dala, ez? Kritikotasun hori. Bai. Ardik tontok die eta beldurtiak eta, iruditerian alaxe dago, ezta? Eta hartzaileak ere, aipatu duzu lehen, ez? Gizonezkoa, baina gainera beste ezertako balio ez duen izakia. Eta nik usteet, balorazio horiek ezjakintasunetik egiten direla, benetan hartalde batean eta hartalde batekin bizidanak ezin dula hori esan, egia ez dalako, eta gero honek hori esaten duenaz gehiago esaten dit hartaldeaz baino. Eta hasieran aipatzen genunez, munduan egoteko moduaz, bere moduaz hitz egiten dit, ezta? Nun jartzen da kolektibotasunaren balioa, nun jartzen da beldurrak ere ematen digun babesa ere, ez dakit hor, zera batzuk. Behar bada, orain aipatu dudan klitxe horrekin lotuta, ezta? Hartzaileak ez du ezertako balio eta horregatik dago ardiekin, bestela ze egingo luke, ezta? Eta ez jakintasunetik eta ikusten da, ezta?
azpimarratu nahiko nuke, ustez, epizentro urbanotik kanpo jakinduririk eta ezagutzarik eta pentsamendurik ez dagoen esparru hortan, bazter hortan, ere, badirela ideiak, badirela pentsamenduk, badela filosofia, eta badela zer ikasi. Akademia behar dugu, baino akademiatik kanpo ere bada bizitza eta bada pentsamendua. Hoxe uste.